Euskal selekzioak azken partida hemen Samamesen Uruguairen aurkako norgehiagoka bana amaitu zen. Euskal Herriko futbol selekzioak gaur elkartuko da berriro eta ez du nahiko partida jokatuko, beti ere ofizialtasuna aldarrikatuz. Gaur beste sentipen batuko zaio ohiko aldarriari. Euskal Herriak Palestinako herria besarkatuko du, elkartasuna adiraziko. Armaietan kolore bera, zuri, gorri eta berdea. Bi herri bat eginda berdegunean, hortxe, palestinarrak kufia lepoan dutela elastiko berdearekin. Etxeko taldea eta palkoa. Endez gainezka, entzun dezagun Palestinako ere zerkia. Euskal selekzioaren doinua jarraian. Samameseko armaien horroa, Juanan, hori kolore festa. Bai, sekulako da, nik uste sekulako giroa dagoela. Espero ezagun denok gozatzea egunarekin, futbolarekin bai, baina batez ere nik uste dut gozaten egiala, hasieratik gauzak oso ondo jundira, iruditzen zaite pentsatzen dut dana ondo jongo dela, eta espero ezagun horrela bokatzea. Inigo, hau batez, horixe Samamesen oiua. Amaikakoak emango dizkizuegu Euskal selekzioan. Jagoba Arrasate hautatzaile, aurten Mikel Labaka laguntzaile lanetan Aitor Fernandez izango da atean. Eskuinetik ezkerrera Álvaro Núñez, Igor Zubeldia kapitain lanetan, Unai Elgezabal eta Aien Muñoz ezkerrean arituko da. Ofizialtasun aldarrikatuz kufila lepoan dutela hortxe Euskal selekzioko ordezkariak. Zelai erdian Gorrotxategi eta Jauregizar, Hugo Rincón, Kike Barja egaletan, Guridi Barrutik eta Gorka Gurutzeta izango da jokalaririk aurreratuena. Hortxe Palestinarren aldarrikapena, Israelen genozidioari stop. Bat egin dute armailetan zaleek, hau batez mezu argia da, eta bestetik Euskal selekzioaren ofizialtasuna Palestinan
Hamada izango datean, Guardi, Yasser Hamed, Leioan jaiotako futbolaria, Sawafta eta Manaie, atzean Zelai erdian Barruti, Hamdan eta Alnabrisi, Batat eta Kumare galetan direla eta bi aurrelari, Alkaf eta Seiam. Inigo, partida berezia batez ere Euskal Herrian Leioan jaiotako palestinarrarentzat. Bai, Yasser Hamedi buruz ari gara, berak ere esan zuen, bere amitxetako bat beteko zuela gaurkoan hemen San Mamesen jokatzen eta Palestinako selekzioarekin gainera, eta bereziago aste guztian zehar aritu da edabideetan batetik bestera, eta entzun ahal izan dugu, emozioz beterik zegoen Yasser Hamed, bere ametsa beteko du Euskal selekzioaren aurka, Palestinako selekzioarekin, eta nik uste ez duela bere alakoan aztuko gaurko egun. Jonander Gonzálezek zuzenduko du norgehiagoka, kapitainen arteko agurra Igor Zubeldia, Palestinako banderari eutxita, eta Palestinaren artean Musa Batat, veteranoa, munduko koparako sailkatze fasean lan ona egin dute palestinarrek, baina azken playoffetara ezin sailkatu, Omanen aurka luzapenean, penaltia kontra, Omanek penaltia sartu eta hor munduko kopako bide horretatik kanpo geratu zen Palestina gaur gorriz jokatuko dute, eta hor bi herri, Euskal Herria eta Palestina bat eginda, bakearen izenean, txalo zaparrada San Mamesen. Jarraian minutu bateko isilunea, gordeko da San Mamesen, Gazan hildako guztien omenez. Artean hainbat kirolari, kazetari, Goian Bego. ¡Israel, asesina! Zirrara unkituta da jendea San Mamesen, eta joanan iritsi da jokatzeko ordua, esan dugu munduko kopara bidean. Lan txukuna, lan ona, egin duela Asiako kopan ere joan zen urtean Palestinako selekzioak, eta Euskal selekzio espazio partez bueltan da, ez da erraxea deialdia osatzea, bidean ere utsuneak izaten dira, baina Euskal selekzioa beti esaten du, meritu handia du, lekuan lekuko garaiko hautatzaileak, egun gutxian, ondo prestatzen dutelako, eta beti maila ona ematen du etxeko taldeak. Nik uste maila handia dagoela, ez erre txikioa gea, baina maila ona dago kiroletan, eta nik uste futbolean ere bai, ez, eta gaur partido txukun bat ikusten dugu, partido derba gozatu ezagun dena partidoarekin, eta aldarripek... Hasi da norgehiagoka San Mamesen, Euskal selekzioak ipini du baloia jokoan, inigo Palestina aste hartetik da hemen Euskal Herrian, azze harrera izan duen, denen babesa. Halaxe da, Loiuko aireportura iritsi zirenetik, jende handana bildu zen bertan palestinarrei babes hori eta ongiet hori emateko, eta aste guztia Bilbon egin dute, Leioan edo hobeto esan da Euskal Herriko Unibertsitatearen ekarpena ere funtsezkoa izan da, euren egoitzan, Miguel de Unamuno egoitzan egin dutelako estatua aste guztian zehar, eta oso eskertuta agertu dira,
bai jaso duten babesagatik eta baita eman dizkien erraztasun guztiengatik. San Mamesen minutako zaleak saltoka lehen minututik Euskal selekzioa erasoan, ezkeraldean Haien Muñoz da Realeko jokalaria, ondoko marra harrapatu nahi du Etxaurikoak, eta kornerra izango da partidako aurrenekoa. Utsume batzuk ere izan dira deialdian azken orduan, baina esan bezala goi mailako jokalariak Jago Barrasate eta aurreneko Mikel Labaka ondoan izango du laguntzaile. Erasoan da etxeko taldea. Kornerra motz, Igor Zubeldiak ukitu eta berriro ere izkinetik aterako du Jago Barrasateren taldeak. Motzean orain, Haien Egaletik erdirak eta itxia. Amadak baloia ukabile zurrundu. Eser Jamedek ukitu bero. Erasoan da berriro ere Euskal selekzioa. Sarbatak baloia gora. Baloiarekin erasoan hasierako minututik oso motibatuta. Bai Euskal selekzioa, bai Palestina. Eta esaten genuen, bideona egiten, munduko koparabidean Asiako kopan, Palestinak izen bat lortu du azken urteetan. Bai, aurrera poso bat eman du, ez, nik uste dut gauzak hobeto egiten, jokalariak egia zan, kanpora atera berzen dute gehienak, eta horrek ere alde batetik ez da ona izaten jokalarientzako, bestaldetik liga gauzak hobeto goten dira, ez, zergatik zinean zegoten ze etxean, gauzak nola dauden ikusita, eta etxetik kanpo gutxienez golean dabilenak beste bizi bat dauka eta beste lasaitasun bat dauka, ez, naiz eta gero familiak beste leku batean utzi, ez, eta hori gogorra izango dela. Palestinan bi liga daude, Gazan bat, bestea Zizjordanian, 2 urte daramate etenda, eta selekzioko jokalari guztiak atzerrian ari dira. Katarren, Egipton, Jordanian, Libanon, eta hasieran aipatu bezala etxeko partidak aspaldi erbestean jokatzen dituzte Amanen, Jordanian, eta Dohan, Katarren bereziki. Aipatu dugu aukia Inigo Jago Barrasateren bigarren norgehiagoka eta berritasuna urten Mikel Labaka. Bai, Mikel Labaka izango da Jagoaren bigarren entrenatzaileak kasu honetan, eta astean zehar entzun dugu edabide askotan Euskal selekzioaren ofizialtasun horren aldarria egiten, eta erasoa. Jon Guridi pasea Kike Barja egin dio Osasunako Egaleko jokalariak, eta beste korner bat esan bezala Mikel Labaka erabat konprometituta. Jon Ansotegiren lekuko hartu du, orain Sanseko entrenatzailearen leku hartu du laguntzaile gisa, eta irmo hitz egin du konpromisoari buruz. 8 aldiz jokatu du selekzioarekin, eta bere taldeak partidako aurreneko gola erdietsi du 3. kornerrean, baloia ate barrura, eta golegilea gaur debuta duen Unai Elezabale, erdiko atzelaria, Levanten ari da lehen mailara, 32 urterekin iritsi da, hortxe kornerra area erdi-erdira, eta esan ezala Unai Elezabal, Juanan beti esaten dugu, arrobiak ez direla askotan biderik zuzenena lehen mailara iristeko, eta ikusi Unai Elezabalen ibilbidea Barakaldon aspaldi bigarren mailako partidak egiten genituen hortzen, Burgosen, Levantekin hilo, eta posten gara horrelako jokalariek olako sariak izatea. Bai, nik usten dute bere bidean gauza asko pasatu dituela, ez, lehen komentatu duzun bezala, ez dela izaten lanak lehenengo maila iristen askarra, baizik eta bere denbora behar izaten dutelako, ez, da berak garbi erakutsi du. Ez du atzera egin, irutu zaite askotan aur gelditzen zea, erdibidean gelditzen zeanean ematen du, ja, nik futbolean egin deten beharrekoa, eta ez garbi erakusten du, ez zuk jarraitzea alimazu gogoakin, jarraitzea alimazu ilusioakin, lortzen dira gauza, eta kasu honetan lortu du lehenengo mailan jokatzea,
eta gaina goen selezioekin bere lehenko golaita egiten. Debuta Unai Elgezabalek eta gola aurrenekoa Inigo ikusi dugu, Iago Barrasateren Irribarrea. Eta ez da gutxiagorako, partida bikain hasi delako, eta partida horretik Jagobarekin egoteko aukera ere izan dugu, eta galdetu dugu, Jagoba gogotsu eta berak esan dugu, bai, ikaragarrizko gogoa zuela gorko partidarako, ez soilik aldarrikapenetarako eta Palestinar herriari babes hori eskintzeko, baizik eta futbolean ere ondo jokatu, eta neurketa alik eta profesionaltasun maila handienarekin jokatzen. Juanan gaur Jagobak partida lasaiago izango dugu Marcelo Bielsarekin gertatu zenaren ondoren. Bai. Lasaiago izango da dena, ez? Beste partidua da baita ere, eta irutzi zait gauzak errezago izango digala, ez? Álvaro Núñezek baloia atzera, Igor Zubeldia kapitain lanetan, Aritze Luzkonen lekuko hartuta, Aritzek ezin izan du jokatu, azken unean deialdian zen. Zelai erdian baloia Euskal Selekzioak, pasea sakon, bidea ondo itxi dute Palestinako atzelariek, baina orain ezkerretik, Ike Garjenen alegina, jokozkanpo banderatxoa jaso du Marrazainak, eta hortxe Palestinako hautatzailea Ehab Abu Jazar, duela urte bete iritsi zen kargura, eta esan behar, bide luze honetan, Palestinako selekzioaren aro garaikidean edo moderno honetan, erabakigarriak izan dire Hego Amerikako entrenatzailean 1986an onuren enkarguz Ricardo Carugati Argentinarra Palestinara itxi zen anetzen ezer eta selekzio bat eraiki behar izan zuen utzetik hasita Gaza eta Zizjordaniako jokalariek ezin zuten batean lan egin, astean 3 Gazako jokalariak entrenatzen zituen, beste 3 Zizjordaniakoak, eta partida jokatzen zutenean etxekoak kanpoan, Israelek jarritako eragozpenak medio, eta Ricardo Carugatiren ondoren Nikola Haka Palestinan jaiotako entrenatzailea, baina gurasoak Txilera joan ziren, han hasi zen, eta bere izan zen Palestinan jaiotako aurreneko entrenatzaile profesionala, selekzioa zuzentzen, baina Txiletarra, eta partidan zehar aipatuko dugu Palestinak Hego Amerikarekin duen lotura estua. Diasporatik jokalariak eramaten hasi ziren, eta gaurko taldean ere atzerrian jaiotako jatorri palestinarreko gizasemeak ari dira. Baloia Euskal Selekzioa du zelai erdian, Aure Gizarrek joko ezkeraldera zabalduk, haien erdiraketa, haienek egin du etxaurikoak, eta joanan zenbat korner jarraian, Yasser Hamed kuitu du baloia. Azkenean nagusitasun handia da, ez? Momentu honetan akats gutxi egiten ari da Euskal Selekzioa, errez iristen ari da, eta ondo jokatzen, Ike Barzak atera du kornerra, arrisku bizia beste behin, eta orain ondo goitik Rami Hamada patxada eman nahi dio taldeari, erasoan ez du ikusi oraindik Palestinako futbol taldea. Eta Nasari aurretik entrenatzaileak aipatu dituzue, bai Palestinakoa, eta aurretik Mikel Abakai buruz aritu gara, eta berak azpimarratu du baita astean zehar, ez dela zaila, zerrenda hori osatzea, Euskal Selekzioaren zerrenda osatzea, batez ere lehen mailan, gaur egun partida asko dituztelako, eta azpimarratu nahi izan du, bai lehen mailako kluben eta jokalarien, jokalariek neurketa honetan egoteko zuten gogo hori, eta eskertuta baita azaldu da, kasua esaterako Unai Elgezabalena, Levanten ari dela, beste hainbat ere jokatzen ari dira, baina hori azpimarratu nahi izan zuen Mikel Abakai. 3 utxuna aipatu ditugu, tartean Borja Sainz, zeresana ematen ari da Porton, Millwallen ibileta gero Ingalaterran, hark ere gogo handia zuen hemen izateko, beste Leioakoa da, Yasser Hamed bezala, eta polita zateken biak hemen elkarrean berdegunean elkarrekin ikustea. Ez izan da, eta hortik aldaketak etorri dira, Urko Izeta deitu zuen azken orduan, Iago Barrasatek, Pablo Ibañez ere, deialdian sartu zen Erne, eskuinetik erdirak eta Álvaro Núñezek, Elgen ari den futbolariaren saiakera, antzua izan da,
Álvaro Núñez, lehen Unai Eldezabali buruz esan dakoaren antzekoa. Lezaman hasi zen, bigarren mailako garaian, izan ginen, bere partidak komentatzen, eta ikusi gero Bartzelonaren arrobian. Alkorkonen eta okerrespanago Elxen, orain, lehen mailara igo da, eta beste adibide argia, askotan, gorezko mailara, gorengo mailara iristeko, biderik zuzenena, arrobiak ez dira, lanean jarraitu ezkero, gora iritsi daiteke, Hamadak, luze jokatu, ondo, Haien Muñoz, goitik ere nagusi, Euskal Selekzioa, hortxe da, Arestin aipatuako Unai Núñez, Eskuine galean, Jon Gorrotxategi, 10 partida titular aurten Realarekin, Jauregizar, Atletikeko futbolariak, partida guztiak jokatu ditu. Azeri jokalari, Gorrotxategi eta Jauregizar, Jauregizar eta Gorrotxategi. Bikote hona egiten dute. Álvaro Núñez, sakon jokatu pasea barru aldera bidalita. Hortxe Hugo Rincón, berez eskuin atzelaria da. Gaur Álvaro Núñez du, bizkarra zaintzen, Gironan utzitari da urtengo demoraldian. Ateko sakea Palestinak. Amada atezaina, bere eskuinean Yasser Hamed. Leioako atzelariak luze jokatu du. Baloiarekin kosta egiten ari zaio Palestinari, baina Erne orain aukera bazuen. Baina ondo Igor Zubeldia, Palestinako jokalaria min hartuta geratu da berdegunean izan da. Baina oso bizkor, zuzen eta ondo, Realeko jokalaria, ez du faltarik adierazi hor. Bai, baloia jotzen ukitu du eta esan bezala jokalaria min hartuta Iñigo. Bai, Zeit Kunbarro 21 zenbakia lurrean, ikuste hor Igor Zubeldak ondo kendu diola baloia, baina bigarren saiakera horretan Igorrek eman egin diola nahi gabe, kasu honetan, eta oraintxe bertan irten dira medikoak, jokalaria nola dagoen, da jarraitzerik du. Bai, lehen aipatu dut Álvaro Núñez, Bartzelonaren arrobian Amoribietan aritu zen, Elxera iritsi gero eta orain lehen mailan ari da. Bartzen demoraldian partida guztiak jokatu zituen. Unai Elgezabalen kasu bera. Biak Esteinako lehen mailan eta gaur ere lehen aldiz Euskal Selekzioarekin. Iago Barrasate, Mikel Labaka. Aspaldi olako girorik bizi gara Euskal Selekzioarekin lane. Horrelako partida da behar zuen giroa berpizteko. Nik uste dut selekzioak jokatzen duenean giro behar duela, ez? Iruditzen zaite bat egite balima da selekzioakin, olakoak ikuste balima dira, zerbait lortzeko aukera gehiago egongo litzake, ez? Baina, bueno, ez da arreza izango, baina jarraitu egin behar, ez? Olako partida jokatu eta olako jendetzakin partida ikusi. Eta Inigo, Armailetan Euskal Herriko lehen mailako futbol talde guztietako jarraitzaile taldeak ordezkatuta daude hemen. Alaxe da, baina gaurkoan kolore bakarrarekin, Euskal Selekzioarekin kolore berde horrekin, baita gorri eta txuria nola ez. Eta denak gaurkoan alde batera bultza egiten, egun handia delako. Batatek baloia buruz ukitu du Palestinako kapitainak, albotik aterako du Euskal Selekzioa. Eta Naxari ez du arazorik, Zeit Kunbarre jarraitzeko, hortxe doa korrika, berea da irtengo da berdegunera. Amaika jokalariak berreskuratuko ditu horren bestez, Palestinako selekzioak, Zubeldiak, pasea zelai erdira, Gorrotxategirekin jokatu, nahi Elgezabal golegileak ezkerrera, hortxe da Kike Barja, barrutik kanpoaldera jodu, Haien Muñozek, baloiari eutxi, Jon Guridi, Haien, barrutik orain, Gorrotxategi gukitu, Mikel Jauregizar, etxean jokatzen ari da, Atletikeko arrobitik astitako mutila, pozgarria da ikustea, arrobitik ateatako jokalari hauek Jauregizar bezala ze bide egiten ari diren, Bai, nekakoan ikusi besterik ez dago, ez zema dauden, ema gazte dauden
ba, igual aurreneko aldiz lehenengo baina jokatzen nahi dianak, ez? Eta hori garrantzitsua da. Eta minutu asko jokatzen. Defentsan ondo, Jagoa arrasateren taldea, Palestinak baloia berreskuratu. Handan, Egiptoko ligan ari da. Pase aurrera, Seiamek ezin eraman, orain bai, bederatzi zenbakiarekin, pase atzera aukera ona, eta gola eragotzi du hasiera batean birritan, hortzak erakutsi ditu Palestina gortzi hautatzailea, txalo zaparra da hemen, dena txalotzen da, denak bat eginda daude, elkarren kontra baino gehiago, aipatu izan da azte honetan elkarrekin jokatzen, Palestina eta Euskal Selekzioa Gorrotxategi kolpe hartu dezu faltarik adierazi epaileak, eta hortik iritsi da Palestinaren arriskua. Ondo, keinu dotorea egin du hor, baloiarekin, Tamer Seiamek. Aukera hona izan dute. Bai. Bi aldiz, gaina, bi aurtiketa, onak zian. Atzelari egun du. Jokaldi arriskutsua, eta arriskuak aurrea jarraituko du Erne. Baloia lehen zutoinera, ezin kontra esan atera. Euskal Selekzioa. Rami Hamada. Katarren ari da, bigarren mailan. Atezainak luze jokatu du. Igor Zubeldiak baloia buruz ukitu. Ondo jetxin irizpide honez Palestinak baloia. Wadfi izan. Nahaine. Wadfi berriro ere. Barrotik Hamdan. Zelai erdian mailak honeko jokalaria, Jarub ere bai, baina gaur Jarub 6 zenbakia aukian da, dotorea, jokaldia beste behin. Tamer Seiamek, beste hainbat taldekidek bezalaxe Katarko ligan jokatzen du, ona badirudi, suspertzen ari dira, Palestina. Bai, gauzak gehiago gusten ari da hor, gusten dute aurreko jokaldi horrek suspertu indula pizka bat, eta logikoa da, ez? Orain arte jokatu den minutu hauetan bere zelai erdian sartuta egon dira eta selekzioak horri izan du, ez? Baloigetzun galtzen eta kostatu zaio pixka bat lehenengo aukera hori sortzen. Eta Inigo, hautatzailea ere piztu egin da hortxe ikusten ari gara, Kulfila lepoan duela. Bai, eta erozorain bakarrik, ian urketa hasidenetik zutik ari da, jokalari aginduak ematen, hor lehen honek Zeit Kunbarrek min hartu duenean, beste bi jokalari ere deitu ditu, gauzak hobetzeko dituzela esanez, eta badirudi zerbait eta mintzat asmatu duela. Haienek pasetik ebar jari, etxaurikoak du baloia, Unai Elgezabal. Bere eskuinean Igor Zubeldia da, baina patxagaz jokatu nahi du Euskal Herriko selekzioa. Pasea sakon, Gorka Gurutzeta, Goia Temidiote Donostiarari, Batatek atzera, Yasser Hamed, Hamada, Yasser Hamedek, Al-Garafa taldean jokatzen du Katarren, Anaia Gaztearekin batera, Jamal. Anaia Gaztea, eta Juanan. Yasser Hamedek, Joselu Real Madrideko aurrelari hoia du taldekide, Rodrigo Moreno ere bai, Valentzian aritu zen aspaldi, horrelako jokalariekin ari da Katarren. Bai, bueno, maila honean jokatzen hori Katar modan dago, jokalari pila bakuten da, eta usten dut, olako talde batean jokatzen bali madu, maila dagoen zinela izango da, ez? Eta egitu zaite, ondo gordu zaila, ez? 2019an, jasotzen Palestinarekin jokatzeko gonbidapena, onartu zuen, aitaan jaioa, baita aita medikua, ama Mirandan jaioa, Leioan hasi ziren eta Lezaman hasita, gero bigarren den mailako hainbat taldetan, eta Palestinako selekzioan jokatzen hasi zenean, hemen kaibili da, Arabiar taldeetan, Orun Katarren. Unai Elgezabal. Zubeldia. Unai Núñez. Eta barruan Gorrotxategi. Bere alboan Mikel Jaurinzar. Bermeoko erdilaria. Gorrotxategi.
Hugo Unai barkatu Núñez, Ubeldia, Elgezabal. Partidaren kontrola Euskaldunek dute, baloiaren atzetik Palestina, orain kontraesan atera nahi du, eta zelai erdian falta. Hemen ez daude barkatzeko, lehia estua da. Bai. Horre lurrean dagoena, esango dutanak, nirekin hartu dute gaur, oso. Jope guztia berarentzako dira. Festa armaietan eta lehia berdegunean. Jagoba ere zutitu da. Ez daude zertarako barkatzeko, Ino. Ez, zutitu da ikusi du, Palestinak aurrera pauso hori eman duela, Euskal Selekzioak agian partidaren kontrol hori galdu duela, eta berriz ere gauzak bere onera itzul daitezen, eman ditu bere aginduak, eta dagoeneko berriro ere aurkian desarrik. Hamdanek baloia lekutara bidali du. Euskal Selekzioaren kontrasoa saiheste aldera, eta joko atzetik hasi beharko du Jago Barrasateren taldeak. Jauregizar. Baloia Ibor Zubeldiari eman dio. Uridi. Zelai erdian Gorrotxategi Euskarri lanetan Mikel Jauregizar ondoan duela. Berri hori Gorrotxategi oso ondo. Jokaldi hau izpotu. Unai Núñezek luzatu, jaurtik eta arrisku bizia gelditu bikaina egin du Jamaga atezainak. Kike Barjak egin du alegina Euskal Selekzioako oso ondo ari da. Bai, gauzak ondo egiten ari da, oain ere jokaldi ona egin dute, aukera ona ere bai, pasean. Usten dut jokalari asko zaudela ate aurrean, eta egin duena da atzean ipini, beti asaltzen delako atzetik etortzen den jokalari bat, eta kasu honetan Kike Barja izan da, haien ehortzegoen, gertu bukatzeko, baina nik usten dut selekzioa maila on bat erakusten ari dela, ez? Palestinari asko kostatuko zaio markagailu honi ustea ere. Palestina Euskal Herrian da, datorren astean, Bartzelonan, Montjuiken jokatuko du Kataluniaren aurka, eta hilaren 25ean, Libiaren kontrako, Arabiako kopako saikatze fase horretan partida garrantzitsua du, baina luzera begira, badute egitasmo interesgarri bat, lehen aipatu dizugu, lotura berezia dagoela Hego Amerika eta Palestinaren artean, Palestinarren diasporarik handiena, Arabiar herrialdetatik kanpo, Txilen baita, han lehen mailan, Club Deportivo Palestino, talde ospetsua jokatzen du, Palestinaren komunitateak, 20. mendearen hasieran sortutako kluba, liga birritan irabazitakoa, eta arrazoi geopolitikoen ondorioz, arazo historikoen ondorioz, proiektu bat lantzen ari dira, Palestinako selekzio gazteak, nagusiak ere, formakuntza bidea Txilen egiteko, ahal duten bakoitzean, Club Deportivo Palestino, taldearen laguntzarekin. Baina, Xari, Samamez guzti orain olatuaren egiten ikusgarria benetan, bete-beteta bai daude armailak, eta Euskal Selekzioari bultzak ari dira. Giro koloretsua, oso partida berezia da, Juana. Azkenean, lehenkoan eta lehen endika guarrotxena, atletikeko jokade izan zena agurtzela etorri da, urbildu zaigu, eta aurrekoan irratian entzun nuen, barruan kontrasen handia zuela. Euskalduna, Euskal Herritarra, Euskal Selekzioaren alde, baina Palestina horrean egonda, hori guztia kudeatzea ez da errexen. Hori pasatzen ari da gaur, ez? Nik uste zenaian nagusitasun handia erakusten du Euskal Selekzioak, baina iruditzen zait gehienak gozatzen nahi dianak, jokalari baino gehiago saletu egin dela, ez? Hemen Samamesera etorri den jendea, ez? Nik uste dut hori gozatzen nahi da selekzioakin, gozatzen da partidoakin, gaur badaki egun berezioa dela darantzako, eta aurrera paso bat ematen dira. Euskal Selekzio erasoan, Unai Núñez, Igor Rincón, erdiratzen alegindu da, Gironan utzitari den futbolaria, Palestinak baloia berreskuratu eta
Erasoan atera nahi du. Ondo, jokoa ezkerrera zabalduz. Orain arteko jokalarik azpimarraren hau duzue. Palestinan Tamer Sujam. Katarren ari den futbolaria. Maila teknikona du. Bai, garbi erakutsi du ez. Horrek hemen Katarren ez hemen jokatzeko aukera badola. Osin taldetan lehenengo mailan ez, teknikoki jokalari on badela erakusten du, ezkerrona doka. Mutu zait, talde horretan nabarmentzen da peda dela jokalari duen. Berriro ere, Sarmameseko armaia, saltoka. Aitor Fernandezek baloia ukabi ezukitu. Arrasatearra gaur titular. Uruguairen aurkare jokatu zuen, baina bigarren zatian. Julen Agirrezabala izan zen orduko hartan titular. Valentziako batezein ez da etorri deialdi honetara. Unai Marrero da. Realeko batezeina gaur ordezkoa. Baloiarekin Jon Guridi. Eraso ezkeraldean haien minutzek erdiratu. Yasser Hamedek baloia atera. Handanek gero. Atzean sartu du orain Euskal Selekzioak Palestina. Patxadaz eta irizpide honez jokatzen ari da Iago Barrasateren taldea. Iago aurten Mallorcan ez du xamar, Bai. baina usten ari zaio, Ez du xamar, arrasa handiekin, aldakeledan, usten dait, hori dala gauza ditxarrena ez. Zelaikoa ondo menperatzen du, baina barrukoan arrasa handiak izan dituzte, eta hori konpondu behar, hori konpontze balin badu, irutzeit Mallorca hortikan normalean aterako dela, ez? Baina arazoekin. Inogozuk Osasunaren garaian jarraitu ez zenuen entrantzaile paregabea da. Zalantzari gabe, eta gaurkoan ere lehen aipatu bezala esan dugu sekulako gogoa zuela, Mallorcan duen egoera ikusita, batek baino gehiago seguru gaurkoan uko egingo zion hemen egoteri, baina Jagoba ezagututa nik uste argi izan duela hasieratik hemen egon nahi izan duela, zaila egin zaio, egoera ez delako erraza Mallorcan, baina hor ere konpromisu itzela erakusten du Euskal Selekzioarekin. Jagobak doain berezia komunikazio aldetik eta batez ere liskarrak kudeatzeko. Mallorcan denboraldi hasieran gertatu zitzaiona, jokalari bat alde batera utzita, disiplina faltagatik, emaitzak ez ziren onak, jokalari garrantzitsua izan da, nola kudeatu den hori, nola eramaten duen. Bai, usten dute bakoitzak erakutsi behar duela, ez? Menperatzen du hori dana, irutzete Jagoak hori ondo menperatu duela, eta gauzak ondo egin dituela, ez? Jakinda, askotan, bera izaten dela, entrenatzaile bat izaten dela, danan erruduna, ez? Eta kasu honetan, irutzete, Jagoak hori irabazi duela Mallorcan, ez? Jon Guridiren alegina, eta Iñigo kantuan da San Mamés. Txori abesten ari da San Mamés guztia eta entzunen. Hace festa Mikel Laboa beti presente eta joanan txori esan daiteke Euskal Futbol taldeen ere zerkia bilakatua dela dagoen. Bilakatu da, bai, nik uste hori dela, ez? Oso polita da, oso ondo dago, denak abesten dute, eta irutzeit leku guztietan abesten dela hori. Eta kantaren mezua egokia gaurko testimururako. Yasser Hamedek baloia atzera, Hamada. Okoa eskuini galera zabaldu du. Batat, kapitaina. Pase aurrera, Batat berriro ere. Hamdam. Egiptoko ligan ari den jokalaria. Ondo zabaldu jokoa. Guardi. Sekuentzia luzeago lantzen ari da. Palestina orain. Nasari bengala bat jaurti dut berdegunera, epaiak oraintxe bertan neurketa gelditzeko eskatu du. Hau da Euskal Selekzioko kide bat.
Aingara horiek zelaitik kentzera. Eta horrelako irudiek ere azkenean zapuzten dute horrelako partidu bat. Estagiroan jokatzen ari da. Bengala bat edo beste sartzea lortu dute. Jokoa eten da. Une batez eta berriro ekingo diote norgehiagokari Euskal Selekzioak eta Palestina. Baroia lurrera. Hamdanen hanketan da. Atzera. Mahaine. Yasser Hamed. Eskuinean Batak. Kapitainak zuzen luze jokatu du. Tumbarren ganazikoan baloia. Hortxe bidea itxi dio. Haienek. Kike Barja. Eta baloia Palestinako selekzioarentzat izango. Hor berotzearik egiten hainbat jokalari ikusten ari gara. Alaxe da nasari bigarren zatiari begira, Jago Barrastek hainbat jokalari jarri ditu berotzelanak egiten, Marreiro ikusi dezakegu, Inigo Ruiz de Galarreta, Errando, Pablo Ibáñez, Nico Serrano eta Ander Guevara. Hortik etorri zen arazoa, Marcelo Bielsarekin. Bai. Bere ustez aldaketa gehiago egin zituelako Jagobak eta Sestra izan zuten bigarren zatiaren hasiera. Baloia Euskal Selekzioarentzat, onde utzi dio ezken egal horretan. Haien Muñozek. Kantuan jarraitzen du Samamesek. Ke artean. Eta beste aldean ere, ni nagoen tokitik zertxo baiturru, baina Palestinako jokalariak ere, erotze ariketa egitera iten dik. Minutuak ere proportzioan banatu beharko ditu hautatzaileak datorren aste hasieran Bartzelona izango baitira Kataluniari bisita egiten eta ondoren egun gutxira Arabiar Kopako sailkatze fase horretan Libiaren aurka jokatuko dute. Eskuin galean Hugo Rincón du baloia. Guridi, Rincón, bere atzean Unai Núñez, ezamatik irtendako bi jokalari, Zubeldia, egalean Zabarik, Jon Guridi, Pasa barura berriro ere, ondo atera da aurrera Euskal Selekzioa, eraso eskuinaldean, Hugo Rincón, ez du erdiratu, baloia Unai Núñez eman dio, Gorrotxategi, Eibartarrak pase azkerrera, Barruan Jon Guridi, orain bai erdirak eta Hugo Rinconek arriskutsua eta errematea aukerakoa zen, baina baloia kanpora, alegina Gorka Guruzetak egin du. Aukera honen zokan, erdirak eta oso hona izan da, neko pazientzia izaten dute, leku honak aurkitu arte eta erdirak eta oso hona da. Errematen falta zentzaio pixka bat indar gehiagokin jutera. Pero hemen ikusten dure jokalari batzuek, batez ere guri ikusi du jokaldi honetan bi hiru aldiz jokatzen, ondo etorriko zaion partidu bat izango da, alabezen kostatzen ari zaio aspaldi honetan, azkeneko partiduetan 11 horretan sartzea, eta iruditu zait kolako partida ondo etorriko zizkiola, minutuak hartu, jokatu, ritmoa hartu batez ere, hor gainera ondo babestuta dago, eta oso ematen egiten. Palestina erasoan, pase hona zen, bidea ondo itxi du Unai Núñezek. Nik uste dut azpimarratzeko dela, soilik Jon Guridiren jarrera, baita ere, esaterako Aitor Fernandezena, Kike Barjarena, haien Muñozen Oberarena, ligan ez dituztelako hainbeste minutu eta gaurkoan erakusten ari diren maila, handia delako. Meritua eurena eta entrenatzailearena ere. Egun bat elkarrekin egon, eta bizi esaten genuen, Mikel Etxarri eta Amorrorturen garaian, Iribar eta Exposito ere aukian zirenean, Euskal Selekzioak behin bat eginda eta eskola berekoa dira danak, izateko era bat, Euskal Herriko entrenatzaileekin ikusten da ere, mundu zabalean arrakasta izaten ari den horiek, Euskal Futbol badaka zibilu bat, badauka marka bat. Bai, badauka, hori garbi ikusten da ez, begirat besterik ez dago ez. Jokalari asko bere ibili dau, futbolean jokalari bezala usten dutenean, entrenatzaile bezala hasten dira, eta begira mundu den entrenatzaile pila bat ez.
Premierren, leku guztietan, kartarra juntzen baita ere, gero ezagunak goie dira, baina ez ezagunak badaude, gutxiago ezagut egitunak beste talde batzuetan, egitu zait, badagoela, ez dakiz zergatik, baina badago zerbait berezia, ez? Futbolakin lotuta. Berriro ere, gurutze eta azaldu da, demora gutxian bi aukera hon izan ditu Atletikeko aurrelariak. Bigarren agertu, Euskal selekzioak. Abestinare tarteka erasoan azaltzen da. Eta jokalari bat minatuta, hortxe goletan. Bai. Majaine, atzelaria da. Festak ez duetenik, San Mamesiko armailetan. 20 hilabete geroago, katedralean da berriro ere Euskal selekzioa. 2008ko martxoan, Uruguairen aurka, banna egin zuten hemen. Gaur, Palestina bisitari egun berezia, zirraragarria, gogoangarria, futbolarentzat eta herrien arteko harremanarentzat ere bai. Aldarrikapen eguna, Euskal selekzioaren ofizialtasuna, Palestinako herriaren izana, genozidioari stop, horixe zen, partida hasi baino lehen, zabaldu duten mezua. Eta horien bitartean, bai Jago Barrasate eta Palestinako entrenatzailea ere, jokalari egin dut mantendu nahi Elgezabal eta Igor Zubeldia gerturatu dira berriatukoarena, eta prest dira, berez ere baloia jokandertzen. Eta meritua ere, zerrendak osatzerako orduan, gaur egun, zenbat partida jokatzen diren, nazioartekoak, aditxinantzazkoak, Liga, Europa, 1983ko lehen aipatu duen Boliviaren aurkako partida hortan deialdia ikusi, zu kapitain eta tartean gero, Estatu Batuetako mundialean izan ziren hainbat, jokalari izan ziren berdegunean. Tartean ere Ernesto Valverde zen, Atletikeko entrenatzailea, Julio Salinas, Aitor Begiristain, Jose Mari Bakero, Julen Guerrero. Garai hartatik asko aldatu da. Asko aldatu da bat, ez ere partido pila bai jokatzen dira lako. Eta partido pila horrekin atxeena behar dute baita ere jokalari batzuk, ez? Hau, kasu honetan, selekzioak, beste selekzioak jokatzen dutenean aukera ematen du bako partido bat antolatzeko, ez? Eta bestela oso komplikatu. Oso gogoan dugu Xabier Azkaroketaren aginduetara Bolivia mundialera joan aurretik, Donostian izan zen anuetan, partida bikaina 3-1, irabazi zenuten egun hartan, eta gerora ospe handia lortu zuen iparraldeko Vicente Lizara zurean izan zen, zuekin. Frantziako selekzioan gailendu zen, tamalez gaur iparraldeko jokalarik ez dago, hemen, baina etorriko dira denborarekin. Guridi, eraso onda Euskal selekzioa, bigarrenaren bila. Ondo haien, Matatek baloiak erdu dio, baina falta egin diote Etxauniko atzelariari. Haien ere gutxiago jokatzen aurten, bai. Sergio Gomezek aurre hartu dio, baina realean egaleko atzelaria izatea ez da erraza, Javi Lopezen bilakaera ikusita, beak habiturtu zuen, Alavesen bestera batera jokatzen ohituta zegoela, egaleko atzelari beste funtzio bazutela, bai. Hor ikusten da jokaren konplexutasuna. Bai, garbi dagoena da, hor goian dagoen talde baten, Europan jokatzen daian talde batekin jokatzen bali mazu, pizka bat aldatu egiten dira lago Obiedonak, ez? Oain Obiedon dago, Obiedon azkeneko partidotan 11 horretan jokatzen ari da, eta aberka segundo jotu zizkien, ez? Baina benetan ez da arreza izaten, ez? Kornerra aldu Euskal selekzioak, Ike Barjak, egingo du sakea. Kornerretik iritsi da partidako gol bakarra. Erne eta bigarrena ez da gutxigatik. Iritsi, hortxe atezuloan azaldu da. Hugo Rincón eta berriro ere protagonista gola egin jokalaria. Nahi Elgezabal. Levanten ari den futbolaria. Erdirak eta honak, Ike Barjak hori badoka baloi geldian
oso erdirak eta onak ateratzen ditu. Kalidad edukike, pena izan zuen lesio larri ura, belaunean, bere bilakaera eten egin zuen, aurten titular behin baino ez da izan, eta gainera azken jardunaldian Sevillaren aurka Sánchez Pizjuanen. Hortxe, Iago Barrasate. Ez da lehen aldiak Rafa horrelako lesio bat izaten duela, Iagoa Osasunako entrenatzailea zenean ere, lehen maila iritsi berritan, zer espaldimanago lehen mailako lehen denboraldian ere, tailu gurutzatu utzi zuen, belauneko tailu gurutzatu utzi zuen, beraz, meritu ikaragarria jokalariarena. Badaude olako kasuak, behin, birritan eta irutan, Ruiz de Galarreta ere gaur deialdian da, horrelako trantzea pasatakoa, eta itzuli egiten dira, ez dute amore ematen. Eraso ezkeraldean, haien, beste behin, errekortea etxaurikoak, ondoko marra zapaldu nahi du, bidea itxio, Palestinako jokalariak, atak, Gorrotxategi, markatu Jauregizar, Oko eskuinaldera, Hugo Rincón, oso trebe, Gironako futbolaria atletik utzikari da Katalunian, lurera eta penaltia. Euskal selekzioaren aldeko penaltia dirazi du. Yolander González epaileak, hortxe buruz buruko lehia, Guajirekin, korputza oso ondo, ipini du, Hugo Rinconek, lurrera eta lehen zatiaren ondarrean penalti alde izango du Euskal selekzioak. Horre nik usten dut atzelariak egin behartuena da, area barruan sartzen izenean, barruan ikusi duenean utzi alde batera egin da laguntza eskatu, bestera osak zegoen. Ondo indio, buruz buruko ondo antolatu du eta gurutzei penalti arkia. Gorka Gurutzeta jautik eta egiteko prest, atepean, Rami Hamada. Iskin egin dio Palestinako atezainari, eta hortxe, bigarrena, golegilea, Atletikeko aurrelaria, Gorka Gurutzeta. Merezitako saria, merezitako errenta bigarren zatiari ekiteko. Nik uste dut nagusitasun handia erakusten ari dela Euskal selekzioa, ez? Iruditzen zait alde hortatik joko aldetik da, ikusten da talde hobea dela. Ez eta gutxitan alkarrekin jokatu, baina iruditzen zait talde hobe dela. Egia zan Palestinako selekzioak izan ditu pare bat aukera, baina bagoia Euskal selekzioa gokanean benetan asko sofritzen du bere atzeko lehorro horretan, iruditzen zait bite utzekoa ondo dola, merezita dagoela, eta Euskal selekzioak argi erakusten du hobea dela. 5. minutuan bat eta utzekoa Unai Elgezabalek, lehen zatiaren ondarrean itxira bigarrena, Gorka Gurutzetak egin du, Gurutzetari ere ondo etorriko zaio gola. Olako aukera daukazunean aprobetxatu egin behar da, ez? Eta pixka bat erakutzi, zertarako gai den, eta kasu honetan Gurutzetari ere ondo etorriko zaio beste batzu egin ez? Uruguairen aurka, Álvaro Dialok egin zuen, Euskal selekzioaren gola Atletikek fitxatu berritan, eta bitxia da. Orain utzita ari da Álvaro Dialok, Yasser Hameden taldean, Algarrafan, Katarren. Falta eta baloia jokoan ipiniko etxeko taldeak. Elgezabal eta Zubeiaren artean da. Pase aurrera, ezin baloia harrapatu Jauregizarrek, Nadatek aurrera, Lerroak ondo uztartuta ditu Iago Barrasate, baloia azkar berreskuratzen, Guridi leian, baloia Palestinak eraman, atezainak luze jodu Rami Hamadak, zirura, Unai Elgezabalek patxada ipini izpidea ere bai jokoari, Guridi, lehen ukituan, Gorrotxategik baloia Jauregizarri eman dio, eta hortxe da, Bermeoko erdilari bikaina. Horren beste epaileak, Yolander Gonzálezek, txistua jo Samamesen, 2 eta huts, ez da armailetan, leia berdegunean, aipatu dugu Juanan, merezitako errenta. Merezitako errenta, ez garbi erakusten du Euskal selekzioak beste maila bat
daukala, ez, Palestinakoak selekzioak nik usten dut arazo handia dauzkatela baloia jokatzerako orduan, Euskal Selekzioa partidun bat egiten nahi delako. Izan ditu, bere aukerak, batez ere bile urtik segidan izan ditu hotzelariak atera dituztenak, baina selekzioa beste maila bat dauka. Bita huts, bigarren zatian itzuliko gara Samamesetik, golegileak Elizabal eta Guruzeta. Hordi oporretan daudela. Ez dela oso zaila da hori dana lortzea. Irlandaren aurka izan zen ura, gero akotxan Bulgaria hartu zuen Euskal Selekzioak. 3 aldaketa bai egingo ditu Palestinako hautatzaileak. Hortxe 14, 15 eta 17 zenbakiak. Amat Aja, Michel Termanini eta Emilio Saba eta makina bat ere Euskal Selekzioan. Errando, Osasunako erdiko atzelaria, Guruzabel, Ruiz de Galarreta, Ander Guevara ere tartean dira, Niko Serrano, eta jarraian Palestinak 3. Inigo partida eratu ingo zaigu aldaketen bidetik. Bai, Euskal Selekzioak 6 egin ditu, okerrezpaldean 7. Berotze ariketak egiten aritu direnak, Unai Marrero, Andoni Gorosabel, Niko Serrano, Pablo Ibáñez, Ruiz de Galarreta, Oier Zarraga eta Jorge Errando zeleratu dira, eta berdegunean jarraitu dutenak, Aien Muñoz, Igor Zubeldia eta Gorka Guruzeta izan dira. Igor Zubeldia dugu, Besakoarekin. Errotik aldatu du beraz, Jamaikakoa, Iago Barrasatek, 3 berritasun, Palestinan hasi da bigarren zatia Samamesen, gorriz jantzitari den Palestinak ipini du baloia jokoan. 17 zenbakiarekin Emilio Saba eta lehen zatian aipatu dizuegu eta berriro ekarriko dugu gora Hego Amerika eta Palestinaren arteko lotura. Hau bai historia bitxia joana. Emilio Saba perutarra da, Perun jaioa. 23 urte zazpikoen selekzioko kapitaina izandakoa Perun. Hautatzailea Txemo del Solar, Tenerifen jokatu zuen futbolari handi hura. Bada aitona Palestinan jaioa, Palestinaren deia jaso, bazuen epe ertainean Perurekin jokatzeko aukera, behintzat proiektzio hori bazuen, baina Palestinaren alde egin du, Emilio Sabak. Bueno, eskertzeko da hori, ez? Olako erabaki bat hartzea ez da erreza izango, eta berak garbi zeukan zenekin jokatzen nahi zuen, ez? Berarekin batera, esan bezala Michel Termanini, diasporan jaioa, Suedia, Malmun, eta Ahmet Taha. Ahmet Tahak egin zuen Omanen aurkako penaltia sartu luzapenean eta horrek utzi zuen Palestina mundialeko bidetik kanpo. Eta esan behar dago, Tahak duela gutxi debuta egin zuela Palestinako selekzioarekin, bera Israelen jaioa da, Israelgo talde batean jokatzen du. Lehenengo kasua da, Tajarena, Israelgo talde batean jokatu eta aldi berean Palestinarekin eta hutsak arrotu ditu. Israelgo agintariek estu hartu nahi dute, taldetik aurrean bidaltzeko errealitate gogorra. Eta galdetu nahi dizun, Juanan, lehen zatian aipatu dugu, ze zaila den horrelako egoera testuinguru batean, goi mailako kirolean bidea egitea. Zuen kasuan, realean, Nejo Kordoren kasua izan zenuten. Bosnia-Herzegovinako gerra puripuri antzela iritsi zen Donostiara, eta antzeko egora batean. Nola bizi zenuten ura, zuek? Berak lasaitasuna handiarekin bizi izan zuen, ez? Iruditzen zait alakoa zen bera, lasaia zen, gauza erabakitzeko orduan, eta berak kontatzen zigun, ez? Eta nola izan zen dena, ez? Familia nola atera zuen, fronteratik oinez ez da gizten bat kilometro egin da gero, eta nik uste dut iruditzen zait aldortatik berak nahiko lasai bizi izan zuela, pixka bat esatzen zuen askotan edoten zen pixkatu urguri, baina berak
azekien momentu guztietan nola zeuden gauzak, eta irutzait lasaitasun puntu hori eskatu zuela, bera alakoa zen, bera oso tipo lasaia zen, eta irutzait adortatik gogorra izan zen berarentzako, oso gogorra, baina berak oso ondo eraman zuen. Palestinako futbolariek antzeko egoera bizi dute, sufrimendua, mina, baina bidea aurrera jarraitu eta hautatzaileak esan du aste honetan, futbola bozgorailu oso ona dela euren izalda aldarrikatzeko eta herritarrei ere autoestimua igotzeko. Bi entrenatzaileak zutik dira, Diego. Aipatu du horretik, Oierzarraga zelaien zela, baina ez, Kike Barja da jarraitu dena, Oierzarraga berotze ariketak egiten ari, Kike Barjak orain egala aldatu du, Niko Serrano ari ezkeretik, Kike Barja eskunik. Baina biak zutik direla entrenatzaileak. Bai, eta bigarren zatia hasi denit, Jagoba Arrasate batez oso intentsitate handia eskatzen jokalariei, lehen zatian ezagit, Euskal Selekzioa gehiago izan da, baina agian egon dira gauza batzuk, ez zaizkiunak gustatu, eta Palestinako entrenatzailea lehen minututik zutik ikusi dugu baita bigarren zatienek. Mikel Labaka zutitu da, Imanolen laguntzailea azken urteetan, atxeden hartu du aurten. Kornerra atera du Niko Serranok, arriskutsua zen, errematea, honik atera da Palestina, pasea luze, Baloia egalera Niko Serrano berriro ere, errotik jokatu nahi du Euskal Selekzioak, Atletiken aukerak izaten ari da aurten, Niko Serrano guztien beharra du, Ernesto Valverdek egutegia lesioak dena kontuan hartuta. Lehen aipatzen genuena egutegia hain gizenduta edo puztuta esango genuke, Realak nozitu zuen, Atletik aurten ere bai Europan jokatu hainbeste lesioekin, gaurrengo futbola ez da erresa, entrenatzaileentza bereziki. Bai, hori danak kudeatzea benetan zaila izaten da, ez? Beharra ere bai, jokalari askok partio pila bai jokatzen, baina intensia handia dago, eta irutzeit aldortatik benetan zaila egiten izaiola entrenatzaileei hori dana ondo kudeatzea, ez? Euskal Selekzioa eraso bidean, hainbat aldaketa, bigarren zati honetan, Ander Guevara, Alaveseko jokalaria, erdiraketa eskuinegaletik iritsi da, aldaratzea Palestinak eta Arrastotik aterako du, Jagoba Arrasateren taldea, berriro pizten ari da, Ino Samameseko armaila. Bai, bigarren zatia zertxo bai gotzago hasi dute zale, baina poliki hemen armaila beroa edo, Samamesen armaila beroa izaten dena poliki hasi da talde Euskal Selekzioa berez ere animatzen, eta armaila guztia berotzen den. Ruiz de Galarreta bikain, Igartarrak jokoa eskuine galera zabaldu, arrisku jokaldia, erdiraketa ez da ona izan, oso loratua. Hortxe estu, Palestinako atzelaria, bigarren zatian zeleratu den Michel Termanini, esan bezala Suedian Malmon jaioa. Ruiz de Galarreta, Euskarri lanetan, lehen zatian aipatu dugu, izandako lesio guztiak eta azkenean Atletiken gailentzen ari da, Mallorcatik fitxatu hirugarren demoraldia du zurigorriekin, hainbat lesio gaiztu izan eta gero, Pablo Ibáñez, fitxaketa ona egin du Alavesek. Bai, oso ona. Egit osasunan zuen parte hartzen amekak horretan, eta iruditzen zait berak gaina garbi irakusten du maila honeko jokalari badela, ez eta Alavesi ondo etorri zaion jokalari bada. Lanak izan ditu hor Emilio Sabak, Perun jaiotako atzelariak, motzen atera dute kornerra, Euskaldunek, Ruiz de Galarreta oso arriskutsua, ederki ipini baloia. Area txikian Gorka Uruzetari, ezin bere bigarrena egin Atletikeko aurrelariak. Nagusi jokoan, Jagoba Arrasateren amaikakoa. Hortxe, Uruzetaren zaleak, partida bukaeran irudi politak ikusiko ditugu.
Astapenean bezalaxe, partida osoan, Armailak piztuta, hunkigarria izango da amaiera ere. Dena ikusiko dugu hemen. Euskal selekzioa eta Palestinaren arteko norgehiagoka honetan. Hortxe hautatzaileen dantza. Euren muga horretan, Palestinakoa bereziki urduri. Partida hasieratik Kufilla lepoan duela. Alboko sakea, egin Muñozek egingo du. Baloia atzera. Errando. Zubeldia. Pasea barrura. Pablo Ibáñez. Nafarrak jokoan zabaldu. Erdiraketa, Yasser Hamed. Ondo kokatuta, Euskal Herriko jokalariak haienek Ander Gebararekin bat egin du. Ander Gebarak ere partida titular bakarrik aurten, Bai. Horrek erakusten du Alavezen maila zein den. Bai, hor garbi erakusten du ez beste entrenatzaileak beste bikote bat hartu duela, ez? Eta hor benetan zaila hor sartzea, ez? Eta kostatzen ari zaio Gebarari. Hamaikak horretan sartzea. Errando. Kantari ari da Samameseko Armaila. Euskal Herritarren, Euskaldunen izana ere aldarrikatuz. Antu bidez. Inigo gustura egon behar dute. Jago Barrasate eta bere lankide guztiek, Lantalde zabala du gaur. Bai, eta Jagoak espresuki aukeratutako lantaldea, guztiak ere Euskaldunak, gaurko egunak merezi duelako, eta esan dugu, bigarren zatia zutik hasi duela, nahiko lasai, orain eseri eginda, eta bueno, ikusi dugu baita ere, Haserre jokoko uneren batekin edo beste. Juanan, egungo entrenatzaileen lantaldeak ere, asko ugaldu dira, asko hazi dira. Bai, ikusten dut askotan ikusten dizula lehenengo mailako taldeetan, ez? Zerrenda bat jokalariena, eta ia zerrenda eta teknikoena esango genuke, ez? Entrenatzaile laguntzaileak zeak azkenean iritsi zaite sekulako zerrenda egiten dela, ez? Lehen garai batean oso gutxi asaltzen ziren, oso gutxi. Guretako orduan asko ziren baita ere, baina guain eskerrak posterrik ez da nahi no? Ustela. Jose Luis Mendilibarrek beti galdetzen zaionean gauza bera esaten du. Futbola zenbat aldatu den, poster bat ikustea besterik ez dago. Egungoa eta orain dela 25 urtekoa. Alderatzea egin, konparaketa, eta hortxe ikusten da. Zenbat espezialista, eta gero ikusten da, futbolarien maila fisikoa, lesio asko daude, partida pila baduelako, baina exigentzia, intensidadea, grina oso altua da. Gaur egun futbolan oso azkar jokatzen da. Bai, eta gero uste abiadura, beste abiadura badaukala. Zelaiak ere asko laguntzen dute. Zelaiak, lehen garai bateko zelaiak eta lengo zelaiak, zelai batzuek, danak ez batzuek, ez ziren berdinak, ez, irutu zaita alde hortatik orain errestasun gehiago dela abiadura gehiago mateko, ez, eta gaina jokalariak ere dana zeinduta daukaten, nutrizionistak, denak, lo fisikoan ikusten dute hobetu egin dela, lan hauetzen da, irutu zaite aurrera poso bat eman dela ez alde hortatikan, eta hori nabaritzen dela zelaian. Iker Goñirikin izan zara presidentearekin, guztura egoteko arrazoia ditu, gauza nola ateratzen ari den erronka, Inigo, etzan nola nahikoa, eta festa galanta izaten ari da, eta etorkizunari begira ere, itxaropena badago, ofizialtasunaren bidean, koskak igotzen joateko gustura ikusi zaio Iker Goñiri. Bai, eta gaurkoa urrats horiek ematen hasteko bintzat lehen abia puntua izan daiteke, ikusita Armailak nola bete diren, eta berak ere esan digu eta galdetu diogu, ez? Kargura iritsi zirenean, euren helburuetako bat Euskal Selekzioaren berpiste hori zela, badirudi gutxinaka bada ere, lehen aldi honetan lortu dutela, eta orain urrats hau eman da edo oinarri hau
izan da, aurrera pausoak emateko bide ematen duela honek. Eraso eskuin aldean Euskal Selekzioa sakon jokatu nahian, ezin irten, Palestina, ondo orain, eraso ezker aldean, zelai erdia gainditu dute. Eta metroak irabazita, alboko sakea, erasoan, Amat Tahak egingo du. Eren aipatu dizuen jokalaria. Ikustekoa, kolpe galanta jaso zuen Omanen aurka. Partida hori irabazten zuenak, mundialerako saikatze fasean, azken playoffetara saikatuko zen. Jordanian bat eta huts irabazten ari zen Palestina. Eta Tahak egindako penaltia Omanek berdin du. Eta hori izan zen partidako azken jokaldia. Omanek egin zuen aurrera, eta sekulako aukera galdu zuen Palestina, baina etorkizunari begira itxaropentzu izateko arrazoiak eman zituen. Erdigunean, Pablo Ibañez, Euskal Selekzioa du baloia bere hanketan. Aien Muñoz, Niko Serrano, Ruiz de Galarreta, Niko Serrano, Erdiraketa, ez da rematatzailerik, bidean, Ander Gebarak berreskuratu du baloia, hortxe berriro ere Gasteiztarra, jokaldi landua, luzea, baina antzua azkenean, borrokan jarraitzen du baloia berreskuratzea eginetan, Arrasateren taldea, Jase Gamedek ukitu, ez du itolarrian Palestina, eta falta orain, Palestinarren aldekoa izango da. Eta Naxari, Euskal Selekzioan jokatzeko gelditzen ziren 4 jokalariak berdeguneratuko dira. Unai Garzia, Inigo Lekue, Oier Zarraga orain bai. Eta Urko Irureta goiena Izeta eta zelaia utziko dutenak. Aien Muñoz, Igor Zubeldia, Gorka Guruzeta eta Kike Bartza. Txalo artean, minutuak aprobetxatuta joanan, aipatzen aitu garen bezala, eta jokalari berriak ikusteko parada. Batzuk atzerrian ari dira. Eta lehen bidean gentozela, aipatzen ari ginen bitxia Unai Garziaren kasua. Osasunan 25 urte egin eta gero, orain, Grezian ari da. Panetolikos taldea. Gutxik ezagutuko dute taldea. Gutxi, nik ez nuen ezagutzen. Osea, Han ari da, Unai Garzia. Mendilibarrekin txapelketa berdina jokatzen. Aldaketa gehiago, Palestinan, lehen zatian, famatu dugun, Haruk, 6 zenbakiarekin normalean titularra da. Atera da, eta honek beste maila bat emango dio zelai erdiari. Oier Zarra ere, Atletigetik atera eta Italiako ligan Udinesen jokatzen du zelai erdiko futbolariak. Bilbao Atletiken ere egin genizkion, partida mordoska bat. bai, Ondo iristen zen, gora, zelai erdi horretatik gora. arraroa izan zen ez Italiara jotea eta bueno, ikusten dut bidea egiten ari dela. Eta, dana ondo ateratzen. Eta berritasuna Borja Sainzen utxunea betetzeko, Urko Irureta goiena, Izeta Aiarra deitu zuten, eta bai aipatu nahi nuen, gaur hemen, ari diren hainbat gazte, Mirandan egindako lana joan zen demoraldian, besteak beste horregatik daude aurten lehen mailako taldetan, Alessio Lixiren eskutik, eta Urko Izeta izan zen horietako bat. Bai, deni guztien dut Miranda gertu dago, eta iritzeit Argobiko jokalari asko gorti pasatzen dirala, ez? Realekoa pasatu dira, Atletikoa pasatu dira, Atletico Madrilekoa pasatu dira, nik uste bideo ona egiten duela, ez? Ematen du hor jokatzen duenak ero lehenengo baian jokatzeko aukera gehiago daukala, ez? Egia zan, Mirandezek lehen urtean gertu gontzen lehenengo baia jotzeko, eta segulako maila zegoen. Urko Izetak 12 gol egin zituen Mirandesen, bigarren mailan, aurten Atletiken 32 minutu jokatu ditu,
eta Mirandez aipatzen dugularik. Ginga, Panitxerik jarri zion Argentinarrak Alavesek utzita zegoenan, lesio gaizto bat gainditu ostean, bada Estrasburgo taldean Frantziako ligan egiten ari den lanari esker, honan Panitxeli Argentinako selekzio nagusira iritsi da. Munduko txapeldunekin ari da. Uste gaztea dira nenean oso bideo ona dela Mirandezeko hori, ez? Normalean ere entrenatzaileak ere berriak izaten dira, askotan gazteak izaten dira baita ere, bizkapide bidea hasten diranak eta ondo etortzaile jokalari hori, ez? Eraso bidean da Palestina, aurre eman nahi durko izetak, horretxe amazazpi zenbakiarekin, jokalari borrokalaria, ikusiko dugu, atletiken jarretuko duen, edo, eskaintza baditu bigarren mailako talderen batera joateko, gola badu eta hori zailena da. Bai, oso zaila da. Baina gertatzen dena gaztentzako ez da arreza izaten, ez? Kasu honetan izetantzako ere atletiken egotea oso polita da, oso ederra da, baina jokatu egin behar du, ez? Eta benetan ez da arreza izaten lehenengo taldea kasu honetan arroian egondakoa da, lehenengo taldeen jokatzea, eta aurretik jokalari hona du, eta benetan zaila da. Eta zertasun horretan, ikusi behar du berak, erabaki behar du, klubak eta berak, beste nunbaiten jokatzeko aukera gehiago daukan, ez? Inigo kontrolpean du jokoa Euskal Selekzioak eta ikusten armaietan jendea zeltxo baila jaitu dela. Bai, esan genezake lehen zatian giro gehiago egon dela momentuz. Bentsat ikusiko dugu gara zatia ere nola joaten den, baina jendea lasai, emaitza ere aldekoa da, festa partida ostean ere izango da, beraz momentuz lasaitasuna, eta aipatu duzuenaren arira, izetak denboraldi honetan soilik 32 minutu jokatu ditu, denboraldiko neurketa guztiak kontuan hartuta, eta kontuan izan da baita ere, Atletik txapeldunen liga ere jokatzen duela. Partida piloa denen beharra dago, eta gaur gutxien jokatzen dutenak, aldarrikatzen ari dira egin izana, aukera gehiago izateko aukera, aldarria egiten, errendimendaren bitartez. Hortxe, pantailetan erakusten ari dira, 51.386 zale gaur Samamesen Euskal Selekzioa eta Palestinaren arteko neurketan. Ikergoinik aipatu du, Euskal Selekzioak etxean inoiz mugitu duen jendetzarik handiena dela, baina ia 100 urte atzera egingo dugu joanan, aipatu dugu erbestea, eta gaur Palestina hemen Euskal Herriaren eskutik jasotzen ari da Euskaldunek, Euskal Herritarrek, orain ia 100 urte, gerrate zibilaren ondorioz, jasan zutena eta harrera beroa Euskadiko selekzioari 1927an atzerrira atera zen, Parisera lehenengo, antzirela Gernikako bombardaketa etxetik kanpo sufritu zuten, gero Europa herrialdea Sovietar Batasunera joan, eta Moskun 100.000 goratik gorako estadioetan aritu ziren. Elkartasuna zer den kirolaren bitartez, eta jokalari handiak atera ziren garai hartan, Isidro Langara eta Enparauak. Hemen ere Palestinari hori gertatzen zaion, ez? Historia paraleloak, urteak pasatzen dira, baina mundua horrela dago. Errando. Baloia eskuini galera, hortxe baloiaren bitartez, markagailutik neurketa kontrolatzen ari da Iago Arrasateren taldea, bigarren zatia luzea egiten ari zaio Palestinari, aspaldi ez dugu erasoan ikusi, naiz eta aldaketak izan dituen, maila handiko jokalariak zelairatu diren, Ehab, Abu Jazar hautatzailearen eskutik, hortxe erasoan, etxekoa, aurtik eta Ruiz de Galarretak egin du, aldaratzea, egalean jaso, Inigo Ruiz de Galarreta, Ander Guevara, Ibañezeko aloia pasatzen utzi, erdirak eta area barura, defensan irmo izaten, alegintzen ari da, Palestina, baina aloia erraz berreskuratzen du
Euskal selekzioan nola ere orain gorriek dute kontraesan ateratzeko grina erakutsi nahi dute, baina lekua berehala atzean hartu Euskal selekzioak eta atzetik jokatzen hasi beharko du Palestinak. Futbola Palestinara erresuma batuak ingelesek eraman zuten 20. mende hasieran aginte Britaniarra izan zutenan, eta bitxia da herrialde arabiaren artean futbola lehenengo Palestinan garatzen hasi zen, horregatik ingelesek asmatu zutelako eta han agintea izan zutelako. Eta beste gauza bitxi bat, egipziarren eskuetan, Egiptoko agintaritzan esku izan zen Gaza, eta Egiptoko futbol talde metodoak eraman da, beti fama izan du Gazak Zizjordania baino talentu gehiago atera duela. Zer den geopolitika, Juana? Kontuak milaka daude, futbolean ere eta horrelako herrialde txikietan. Hementxe da Palestina, erasoan. Baloia errandok zerura bidali du. Sendo atzean. Zeaguazta. Beste garaipen bat lortzeko bidean da Euskal selekzioa. Aspaldi ez du galdu. Estadio guztietan jokatu du. Atzerrian ere Juana, eta ona litzateke Euskal selekzioa atzerrira ateratzea berriro, Bai, esperientziak osunak izan dira. Bai, nik uste esperientzia onak izan dirala eta gaina ondo etorriko zaio taldeari eta bueno, denei ez. Denei. Ofizialtasun hori lortzeko ere pixka bat horrela poso bat eman behar da, baina ez da arza izan. Hori guk gauza bat esatea da, eskatzea eta gero hori lortzea benetan zaila izan da. Inigo ez da usartu esaten presidentea, baina nik uste epe ertainean ilusioa baduela Euskal selekzioa atzerira ateratzea. Bai, eta hori zen beste helburuetako bat. Gaurkoan ez du ezer esan nahi izan, ezer aurreratu nahi izan, horretan lanean arituko direlako. Eta zeuk esan moduan, albiste pozgarria litzateke nazioartean ere Euskal selekzioaren partido bat ikustea. Eraso ezker aldean Niko Serrano, pasea barrura, Ruiz de Galarreta, berriro ere erdiraketa neurtua, ez da errematatzailerik agertu, hasiera batean, gero Jaurtik eta Ander Gehorak egin du, Maroia langa gainetik kanpora, eta ateko sakez du presarik, Palestinak, Maroia jokoan jartzeko, nazioarteko partidak, mundialera begira, egun hauetan, datorren udan, jokatuko da munduko kopa, eta munduko kopak ere ez dakit Jonan xarma galtzea den edo, baina ze polita herrialde batean kulturalki herrialde hori ezagutzeko tradizionalki lazan halako baten mundiala 3 herrialde ezberdinetan jokatzen bai. Hiruak guzteko benetan zaila izango da, baina bueno, iritsi zaite munduko txapelketa beti dauka punto berezi bat, ez? Eta berezitasun horretan gustora ikusten dugu, ez? Estatu Batuak, Kanadan eta Mexikon jokatuko da datorren udan munduko kopa. Tamalez ez da Palestina txapelketa horretan izango, baina borrokan jarraituko du herrialde txikiak. Niko Serranok pasea area barrura, kontrolak ides egin dio Pablo Ibañezi, eta pixkanaka neurketa azken txampan sartzen ari da. Oso ondo bideratua du norgehiagoka Euskal selekzioak eta Jago Arrasate lehen garaipena lortzeko bidean. Luze jokatu du Palestinak, ez da taldekiderik hor bidean. Unai Garziak pasatzen utzi, Gebara, Unai Garzia, eskuinetik bideratu nahi dute orain erasoa Euskaldunek. Patxada handiz jokatzen. Aurrean Palestina atzean sartuta, Niko Serranok kontrola, erdiraketa Jaurtiketan antzekoa ezkerrez egin du, zoitsua izan da, ez du atezaina, ea kontraesuan ateratzeko aukera duen Palestinak, eta argiak piztu dira Inigo Samamesen.
Bai, ohikoa izaten da orain futbol zelaietan mugikorra hartu, linterna hori erabili eta argiak piztea eta egiari zor itxura paregabea. Ipurt argiak armailetan efektu hori egiten du. Futbola gero eta gehiago ikusten dira horrelakoa. Futbol modernoa, futbola industria bihurtuta. Hortxe. Panoramika bikaina, familia artean jende gazte asko hurbildu da Samamesera, euskal talde guztietako ordezkariak, eta jokoan nagusi da euren taldea, Euskal Herriko selekzio animatzen, eta Palestina auspotuz armailetatik. Falta! Erasuan falta alde izango du Iago Barrazateren taldea. Berrogeita hamaika mila zale hemen Samamesen. Egia esan, Samames barriak gau gogoangarriak bizi izan ditu azken urtetan. Inauguratu zenetik Atletikekin, gero Atletikeko neskek, kopa partida batean 48.000 zale bildu zituzten hemen, eta berriki emakumezkoen txapeldunen ligako finala jokatu da. Europa ligako ere bai aurten mutilena. Tottenhamek irabazi zuena, eta urte gutxian Samames estadio dotore honek bizipen oso onak izan ditu, eta azkena gaur. Bai, nik uste dut denetik izan duela, ez? Lehenengo taldeak lehenengo taldeak txapeldunen liga jokatzen du, eskak ere nik uste dut aurrera pozondi bat eman da hemen jokatzen, honekin uste dut bolobiltzen da dena, ez? Eta irutu zait zelaia oso zoragarria da. Maseri aldaketa hirukoitza Palestinako selekzioan, Wadi Mohamed, Ahmed Shawafta eta Hamed Hamdan zelaitik irtengo dira, eta Khaled Abu Elaiza Bader Musa eta Mustafa Zeidan zelaira. Jokalari berriak, batzuk diasporan jaioak, hemenka jokalari berriak hautatzen, eta aukera ematen ari da Palestinako Federazioa epe ertainean gauza garrantzitsuak egiteko asmo. Kasu honetan arrasoak eta begira egoten dira, baina gauza horiek ez dira besek izaten batzutan, ikusi Facundo Garcesekin gertatu den Alaveseko jokalariarekin. Erne, gola! Hirugarrena! Urko Izetak egin du. Hortxe, ospatzen ari dira armailetan. Ondo etorriko zaio, joan zen demoraldian, 12 egin zituen jokalariari Mirandan. Festa berdegunean da. Kolore armailetan, inigo. Halaxe da bai, eta Urko Izetaren gol hori ospatzen armaila guztia eta baita bere taldekideak ere. Gainontzeko, aulkian zuten gainontzeko jokalariak txaloka ikusi ditugu, beretzako oso gol garrantzitsua izango baita. Denboraldi honetan lehena ez da asko jokatzen ari, eta horrelako aukerak aprobetxatzea oso garrantzitsua izaten da jokalarientzat, gainera behin gola sartutakoan. Euskal Selekzioko kamisetaren armarri horri musua eman dio, eta beretzat oso gol garrantzitsua, ziurrenik. Oso galdi hona joanan, abia puntua Ander Gebarak. Eta gero oso gutxitan epaia eta beste bengala bat jaurti dute zelaira, epaiak berriz ere, neorketa gelditu du lehen zatian bezala. Baina hortxe Urko Izetak hartuko dut, eta zelaitik kanpora bidali. Lehen ere Iker Goñerekin hitz egiten aritu gara, eta horrelakoek zapuzten dituzte esan bezala gaurko moduko neurketak. Armaiak erantzun du, txistu eginez, eta golegileak bengala zelaitik kanpora bidali du. Jokaldi hortan epaia ez ikusi handi izan du golean, zeratik abantaila eman duelako. Falta bat egon da aurretika, baina jarraitzen utzi du eta goleko jokaldi atorri. Hiru eta os, duela gutxi Algerian izan zuen emaitza bera, Palestinak, duela 2 aste urrian, bi
norgehiagoka jokatu zituen Algeriako selekzio nagusia eta bigarrenaren aurka. Biak galdu zituen, baina Algeria selekzio handia da Afrikan, mundiala jokatuko du. Eta horrelako aurkarien aurrean zailtzen ari da talde palestinarra. Ezker hegaletik aurrera, etxekoak hor pozukitu du. Baloia Emilio Sabak, lehen partida du gaur. Perun jaiotako jokalariak. Hango lehen mailan jokatzen du. Eta FIFA kontzat eman zuen Palestinaren jokatzea. Ze gauza horiek ere zain indar dira, Azken boladan gertatu diren aipatu dugu, Facundo Garcesen kasua. Hauei kontaktu egiten diete eta Palestinako federazioak ere burokrazia ondo landu beharra daka. Ze gero okerra eginezkero zigorra latza dira. Eta hortxe da 15 zenbakiarekin Emilio Saba Perun jokatzeari uko egin eta Palestinan ari den futbolaria Niko Serrano laugarrenaren bila. Euskal selekzioa hoia lana gainetik kanpora. Markagailua eroso. Talde handia da, baina hala ere Inigo tensio handiz bizitzen ari da norgehiagoka, grina handiz. Jago Barrasate. Bai, eta esango nuke lehen zatien baino gehiagotan. Ikusi dugula zutik. Agian erritmo motelagoa izan du bigarren zatia, baina Jagobak gehiago eskatzen du. Badakielako beretzat ere garrantzitsua dela gaurkoa, eta Jagoba ere profesional gisa, jokalariak bezala ez da arratsalde pasa etorria. Gara, minutu honak, Alabeseko erdilariak, Jaruf, Goia galdu du Palestinak, eskuin galetik berriro ere jo nahi du Euskal Herriko futbol taldeak. Are hartzean, Niko Serrano barrutik, Goia eskuin galera, erdiratzeko aukera, erdiraketa ona, errematea ere etzen txarra urruko izetanena. Inigo lekuek baloia ondo ipini dio Aiako aurrelariari, bere aukera baliatzen ari da Atletikeko aurrelari gazteak. Kornerra alde, partida horrela hasi da, kornerrak atera eta atera, alaxe heldu da, lehen gola Unai Elgezabalek, laugarrena nahi du Euskal selekzioak, bigarren zutoinera luze, hortxe leia area barruan, aterako aldu, baloia Palestinak, gainean Ander Guevara, azkenean Debajek bideratu du erasoa, Odai Debaj, normalean titularra den jokalaria, Eskoziako ligan, aritu zin joan zen demoraldian, eta kopa irabazi zuen, penalti jaurtiketetan Celticen aurka. San Mamesen aldarria. Palestinaren askatasuna eskatzen, hemen ofizialtasuna eta Palestinaren izana armailetan eta leia berdegunean. Baloia atzera Termanini, Suedian jaioa da. Jaru Arazo handiak, Bai. hor baloia jogatuta ateratzerako orduan, Palestinak arazo handia ditu, Orain ezkerretik saiatu nahi dute Palestinarrek. Palestina aipatutako Debaj. Zamalek taldean ari da, orain Egipton. Guevara. Ander Guevara berriro ere.
laguntza galetik etorriko da. Niko Serrano, pasea barrura, pazientzia handiz jokatzen orain. Jokalari pilua da hor barruan, Palestinaren atzealdean. Erdiak eta ezin egin azkenean Inigo Lekuek, bigarren zatian zelairatu da Atletikeko jokalaria. Palestinako atzelariak eutsi egin dio eta kornerra alde izango du Euskal Herriko futbol taldeak. Sakea Niko Serranok. Apurka iristen ari gara partida amaierara. Ateko sake orain. Lasaitu da Jagoba. Hori dirudino. Bai, lasaitu ez dena Palestinako entrenatzailea, bigarren zatia ere zutik egin du guztia. Bai, beste aldaketa bat egingo du aurki. Atzetik jokatzen atera nahi du Palestinako futbol selekzioa. Ezkere galean, Txaloak orain armailetan. Partida amaierarako prestatzen ari dira zaleak. Termanini. Eskuine galean. Emilio Saba. Eta falta. Gorriek atera dute. Harup. Pase egiteko keinua. Baloia egalera. Odai Harup. Maila handia duen futbolaria Palestinako zelai erdi horretan. Eskuinetik orain. Saba. Termanini. Lehen batean baino baloi gehiago ikutzen nahi dira, Bai. baino gutxiago iristen. Sakontasuna falta zaio Bai. Palestinari. Horazio Bai. metroetan kalidade pixka bat gehiago. Lehen famatu dugu, hasieran 9 zenbakia. Hori izan da behar bada. Partida Bai. osotasunean hartuta jokalari azpimarragarriena Palestinarren artean. Tamer Seyam. Katarren ari den futbolaria. Termanini. Egalean Saba, Perun jaiotako futbolaria. Termanini. Eta Hamada. Ondo egin dio iskin orain. Izetari. Metro agitu aurretik. Palestinak aurrera egiteko. Ez da pasea egiten ausartzen. Harup orain bai. Libian. Ari da. Odai Harup. Al-Hali. Taldean. Izeta. Partida lokartu nahian orain Euskal Selekzioa. Errando. Ruide Galarreta. Pasea barrutik. Ondo eramandu Palestina kontraesan atetzeko aukera. Pasea egalera. Aukerako baloia da. Herriraketa. Ondo atzean. Bidea itxita. Bigarren aukera bat izango du. Gorriz jantzitako taldeak. Are hartzetik, jaurtik eta ateratzeko gauza den. Mutil puska handia. Abu guarda. Sekuentzi luzea orain landu dute Palestinarrek. Baloia berreskuratu. Ondo ari da orain. Abu Jazarren taldea. Harup. Beste aldaketa bat Inigo. Alaxe da bai, kasu honetan 12 zenbakiarekin Hamza Hussein zeleratuko da, prest da. Zagitu gain egin duten aldaketa edo ez. Badirudi arazoren bat dagoela hor. Taulatxo egin orain bai. Hamza Hussein zelairatuko da eta Yasser Hamed izango da berdegunea utziko duenak. Txalo, zaparra da ikaragarri batekin. Partida berezia benetan beretzat. Seguru emaitzatik garatako gorkoan gozatu ederra hartu duela eta hortxe. Txalo artean badoa. Yasser Hamed lau zenbakiarekin Leioan jaioa
entrenatzailea besarkatu, ia partida osoa jokatzeko aukera izan du etxean, Juanan handia behar du, Bai. Leioan jaio aita Palestinatik oso gazte etorri, aita medikua, formakuntza izan zuen bidea egin zuen familia aurreatea, Jamal ere anaia gaztea Algarafan jokatzen du, eta horrelako aukera bat izatea, aitaren aberria defendatu, eta norberen izan Euskal Herria eta Palestina bat egin da. Bai, eta nik uste dut berarentzako unkigarria izan dela, ez hemen egotea, Samamesen jokatzea, horremiste jenderekin, eta guain nik uste entrenatzaileak oso ondo egin duela, ateratzea nik uste dut oso ondo, erabaki ona izan dela. Partida ondarrean da, aurki azken minutuan sartuko gara, 3 eta huts, Euskal Selekzioa nagusi, eta partida amaiera ere bikaina espero dugu, zaleen partetik, aitortza, eskerrona, festak, ez duetenik izango Samamesen. Pase ustela orain, Iago bare zutitu da, azken haseraino, ez du taldeak tentsio galtzerik nahi, zer den lehiakorra izatea. Hamada, Termanini, Egalean Sala, azkenean luze jokatzea erabaki du zuen jaiotako eriko atzelariak, denak baloia pasatzen utzi, Abu guarda, Deba berriro ere, Aberdinekin eskaziako kopa irabazizuen futbolaria, joan zen demoraldian, eta baloia, kanpora horrela amaitu da, Palestinarren erasoa, aurki 80. minutua, ez dut uste, gehi luzatuko duen epaileak, Kirol legez kokatu da, festa armailetan, lehia zelaian, garaipena etxean geratuko da, beste bat Euskal Selekzioarentzat. Niko Serrano, eraso ezkeraldean Nafarra, erdirak eta errematekiteko aukera zuen, atzetik etorrita, eta horrela amaitu da, Samamesen partida egun berezia, unkigarria, zirrara, Samames jendez lepo, eta joanan beste garaipen bat Euskal Selekzioarentzat, azkenean aurkaria berdin du zein den, maila altuagokoa edo gutxiagokoa, bidea egiten jarraitu irabazten eta ospea lortzen. Garrantzitsuena partida jokatzea eta bide hori egitea, ez? Hori da garrantzitsuena, gero maila gaur erakutsi du, maila badagoela, baina maila egoteakin bakarrik ez da ez lortzen, ez? Lortzen duzuna bakarrik partida ikusi, partidak irabazi, baina aurrera poso bat eman behar da ofizialtasun horretan, ez? Benetan ez dala erreza izango, baina irutu zaite jarraitu behar dela horretan lan horretan. Euskal Herriak egindako harrera Palestinari, bi herriak elkar bat eginda, eta hortxe festa, aldarrikapena, golak, 3 egin ditu Euskal Selekzioak, aurrenekoa Unai Egezabalek, Levanteko jokalariak, bigarrena Gorka Guruzetak, eta garaipena Urko Izetak biribildu. Hortxe Euskal Selekzioko ordezkariak hurbiltzen ari dira Palestinako jokalarien gana, denek zaleak agurtuko dituzte, ikurriñak, Palestinako banderak ere bat eginda, 3 kolore nagusi, zuri, gorri eta berdea, Palestinarren eskerrona, Euskal Herriari, eta buelta olimpikoa emango dute, zelaiari buelta oso alegia, Euskal Herria goraipatuz, Euskal Herriari eskerrak emanez, eta atzetik Euskal Selekzioko jokalariak elastiko berdearekin, honan hau da kirola, eta hau da harmonia, hau da pakea aldarrikatzea, pakez bizina izatea, eta hori da garrantzitsuena. Kirolaren bitartez, askotan esaten da,
ez da inor ez da ezer bizten kirola izten den puntu horretara. Bai, eta kirola beti olako gauzak eskertzen dituen, nik usten dut alde hortatik iristen dela kirolak gauza hauek egitera, egun polita dela denentzako, egia zan Palestinako taldeak eta selekzioak merezi izan dut herria bat ez ere merezi izan dula olako gauza bat, eta iruditzen zait hemen dano gozatu dugula egunarekin, partidu alde batera gelditzen da, eta larrikapenak nik usten dut hor daudela. Gaur Euskal Herriaren babesa, elkartasuna jasotzen ari da Palestina, eta datorren astean Bartzelonan, Katalunia aldean beste horren beste hango selekzioaren aurka arituko baita. Arabiako kopako sailkatze faseari behar bezala ekiteko Europan bigarren aldia du. Selekzio baten aurka aurreneko zari da Europan, Palestina baina 2009an bakearen aldeko ekimena izan zen Brusela aldean, eta Molenbeek, Belgikako futbol taldearen aurka aritu ziren palestinarrak, 4-3 irabazi zuen Molenbeekek. Orduko hartan gaur Euskaldunak nagusi 3-0 duela ia 100 urte gerrate zibilaren ondorioz atzerrian erbestean jasotako berotasuna eskerrona itzultzen ari dira Euskal Herritarrak gaur armailetatik. Palestinarrei berotasuna eman da. Futbolak irabazi du, herriek irabazi dute. Eta Juanan, hankaz gora dagoen mundua bai, hobera bidea egiten du. Buelta ematen diogun, danon artean, eskeate laguntzen dugu, baina ez da erreza izango, ez. Iruditzen zait, agintariak ez daudela hortarako, agintari batzuk. Entzun Samamez! Mundu osora zabaltzen ari den irudia, bihar ere entzungo ditu ondorioak, kirol ikuspegitik, eta baita hemen bizi izan den giroari buruz, elkartasun keinuaz, familiak etorri dira Euskal Herri osotik, jende gaztea, futbolzaleak eta futbolzaleak ez direnak, eta hortxe, honan, protagonista guztiak, etxekoak eta palestinakoak besarkatuta zaleekin dantzan. Historiarako irudia. Askotan ligan ikanikak izaten dira, zenbat zarata entzuten da. Hau da kirola, Jona. Kirola hau da, kirola baruan hau dago, nik usten dute danok irabaztean nahi izaten dute, eta irabaztean nahi izaten dugu, baina iruditzen zaite hau oso polita dela, ez, oso fondo dago. Honi jarraipen bat eman bandioke, nik usten dute hori dala gauzarik ederrena, ez, futbolak olako gauzak batzen ditu, iruditzen zaite futbolak gauza batu dago nahi izaten da, bestatzutako hain ez, batzuentzako, baina iruditzen zaite kirolaren inguru horretan gauza asko batzen dira. Futbola, futbol profesionala industria bihurtu dute, baina futbola ez da industria, futbola hau da lehia, lagun artea eta festa. Jendea pozaren itzuliko da etxera, palestinarrak ere bai, eta inigo hortxe Euskal Herriko futbol talden ere zerki antzuten ari gara. Alaxe da bai, ohikoa izaten ari da azken urteetan, eta ikusten ditugu Euskal Selekzioko jokalari guztiak bezarkatuta armailaren aurrean, infamatua egin den irudi hori, eta gaurkoan merezi duelako, eta bien bitartean Palestinako jokalariak, entrenatzaileak, teknikariak, zaletuei eskerrak ematen, erakusitako babesarekin ikaragarria delako Samamezen ez delako inor mugitu.
bikaina, entzun dezagun San Mames. Euskal jokalariek Palestinarri ditu diete. Polita litzateke txoria txori elkarrekin besarkatuta abestea. Oihu bakarra da San Mamesen. Az dadila Armaila kantuan. Elkartasuna Joanan, Bai, Oio Ipurdia, hala da. partida handiak jokatu dituzu, estadio handietan ere egontza da mundu osoan. Hau oso berezia da. Oso, desberdina da. Nik uste dut hau behar duela, ez? Hor dauden batzuk behar dutela hau. Eta dut zeit garrantzitsua dela, ez? Horien ondoan egoten. San Mamesetik mezua munduari, erabat nasia dagoen munduari, mezu harria, bakea eta elkartasuna. Maxari,